Ostiralean abiatu zen Euskaraldia, eta abenduaren bira arte luzatuko da. Aiaraldeko herri gehienetan egin dituzte dinamika hasteko ekitaldiak, 100 lagunen parte hartzearekin. Ba, Euskaraldiari hasiera emateko herri mailan ekintza desberdinak burutu ditugu. Txapatailerra egin dugu mentzako eta jolasak ere egon dira, eta gero, txaparekin hurbildu izan direnei txistorra banaketa egin dugu. Honekin ere erronka bat egin dugu. Ea zenbat ahobiz eta belarri pres etorri diren esboskatu bazutuzten zuzketan parte hartzeko. Ba, gutxi gora bera pentsatzen dugu 300-500 arteko pertsonak hurbildu direla.